Martxoaren 27an, hogei urte beteko dira, Josu Zabalaren gorpua Gipuzkoako Deba udalerrian kokatua dagoen Punta Mendata parajean agertu zenetik. Josu tiro bat zuen bularrean eta pistola bat agertu zen gorpuaren ondoan. Euskal Erkidego Autonomo Gobernutik zabaldu zen bertsio ofizialak, Josu bere buruaz beste egin zuela esan zuen. Etak argitaratu zuen ohar batean, Josu erakunde honetako kidea zela aitortzarekin batera, Josu martxoaren 23an Bilbon baitua izan zela salatu zuen. Eta Espainiako estatuko segurtasun indarrei leporatu zien Josuren heriotzaren ardura. Josuren heriotzaren ondotik egin ziren ikerketa judizialetan azaleratu ziren hainbat datu, suizidioaren hipotesia hankaz gora jarri zuten. Gorpua agertu zen tokian ez egon odol arrastorik. Egin ziren miaketetan bala zorrerik ez zen aurkitu. Josu jantzita zeramatzan zapatetan itsasia zegoen lurra ez zen inguru hartakoa. Ikerketan azaleratutakoa bertsio ofiziala erabat gezurtatzen bazuen ere, oraindik orain 20 urte pasa direnean ez dugu egia ezagutzen. Familiak eta lagunak beraien esku egon dira guztiak beraien esku egon den guztia egin dute egia bilatzeko. Ekinbide judizial luze eta garestia sustatu dute. Estrasburgoko giza eskubide auzitegiraino eraman dute Josuren egia ezagutzeko eskaera, baina alegin guzti horiek oraindik ez dute emaitzarik eman. Baina egia jakitea, eskubidea izateaz gain, ezinbestekoa da etorkizunerako. Egia jakiteak Josuren familia, lagun eta errekideen mina biderkatzen du. Egia ezinbestekoa da aitortzan, erreparazioan eta ez errepikatzeko bermean oinarritu behar den bakea eraikitzeko. Egia ezinbestekoa da horrelako gertakaririk emango ez dela bermatzeko. Horregatik, Josuren heriotzaren 20. urtemuga honetan, Josuren egia aldarrikatzera gatoz. Ekitaldi bat antolatu dugu Etxarrian Arana zen, martxoaren 25an, arratsaldeko 8an, hemen bertan plazan eginen den.